Ja, hasi da, baina oraindik ez du, hain justu, osoko bilkurarik izan. Eusko Legebiltzarrean 2023aren itxiera eta urte berriak ekarriko duen jardunaren berri izan nahian, geurean da Nerea Kortajarena, EH Bilduko bozeramalea Legebiltzarrean, egunon? Egunon, bai. Bueno, urtarrilak zer suposatzen du Eusko Legebiltzarraren jardunean? Zein da une honetako elementurik nagusiena? Bueno, urtarrila inabila da. Legebiltzarrean horrek ez du esan nahi legebiltzarkideak lanean ez gaudenik galtzabete lan gabiltzalako, ezta? Baina bueno, bada hilabete bat, normalean bueno, osoko bilkurarik eta izaten ez duena eta bestelako lan batzutan jarduten dugula. Egia da urtarrila hau berezia dela, ez? Ze momentu berezi batean gaude. Hauteskunde batzuen atarian gaude eta horrek ere legebiltzarreko lanak baldintzatu egiten ditu, kaso batzuetan askartu eta bueno, zentzu horretan hilabete hau urtarrila habilitatu eginda pendiente dauden zenbait legeren emendakinak eta aurkezteko eta horien inguruko eztabaidak egiteko eta lan horretan ari da legebiltzarra momentu honetan, batetik lege hoien jardunean eta bestetik egunerokoan gertatzen diren kontu guzti hoiei erantzun nahian. Egin dugu saiakerarik baita ere hilabete honetan eman diren beste gertaeraren inguruko eztabaidak ere legebiltzarrean emateko, tartean adibidez transportearekin eta transporteko deskontuekin emantzen kaos hori bideratzeko ekimen bat ere sartu genuen legebiltzarrean, baino legebiltzarreko mailak etzuen begionez ikusi elkartu eta horren inguruko eztabaida bat ematea. Eta bueno, horrelako kontutan ari gera orain momentu honetan, ez? Batez ere legei begira eta ohiko jardunean gertatzen diren kontu ikusti horiek, batez ere Osakidetzan egoetan ematen diren arazoi konponbidea bilatzeko saiakera horretan, eta hortan ari gara. Joango era gutxinaka elementu eta lege ezberdinak aletzen hor, aipatu duzu azkartze hori, akaso horren adibide ere izan zen, abenduako 21eko osoko bilkura hori, hainbat lege onartu zirelarik, egun pare batean, baina horre nabarmenena hezkuntza legea izan zen. Horre EH Bildu kritiko izan zen, aurka bozkatu zuen, horretaraziko dugu ere baitare hezkuntza akordio batetik hasi zela bide guzti hori. Orain zer gertatzen da, lege berrian nola aplikatuko da, nola hasiko da edo noiz hasiko gera aldaketak nabaritzen? Ba hori ere ikusteko dago, ez? Egia da legeak markatzen zitula garapen normatibo desberdinak, lege askoktan gertatzen den bezala, eta garapen normatibo horietako askotan letra txikian ere izaten dira nabardurak eta izaten dira garrantzitsuak diren erabakiak. Lege hortan eta zuk ere aipatzen zenuen kritiko agertu ginean, hainbat eta hainbat konturen bueltan guretzako inseguridade handia sortzen zuen lege testu bat atera zelako aurrera eta orain ikusi egin behar da horren garapenean zer gertatuko den, ez? Guk zentzu horretan saiatuko gera datozen hilabetetan ere edo datozen geratzen zaigun denbora horretan hori argitzeko saiakera egiten. Esan izan dugulako lege importante bat dela eta hezkuntza ere guretzako arlo estrategiko badala eta hortan hartzen diren erabakiak eta hartzen ez direnek edo hartzen diren erabakien nolakotasunak baldintzatu egingo dulako datorren hamarkada eta horregatik uste dugu ikusteko dagola ze bide hartuko duten hor hartu diren hainbat erabakiko. Hor baitan ere elementu nabarmeneko ere izan zen hizkuntza ereduak zer gertatuko zen honekin. Horre aipatzen zen, dekretu bati aipamena egiten zitzaiola, baina kaso hezkuntza legeak baduena da hizkuntza arloan apur bat parekoa izan daitekeela Kataluniako hezkuntza legearekin eta ikusi da hor auziak egon direla, halakorik ere espero daiteke. Ezakigu, ze egia da planteatu den egoera honek guretzako inseguridade egoera batean kokatzen gaituela eta ikusi beharko da aurrerantzean ere ze gertatzen den, ez? Hemen niretzako importantea dena da ikustea nola aukera galdu den, ez? Benetako jauzi bat emateko zentzu honetan eta ez dena oso ondo ulertzen da zergatik orain 30 urteko parametrotan kokatzen den lege baten
testuarekin aurkitu geran, ba, legeak izan duen ibilbide guzti horretan, hezkuntza akordiotik aurrera izan duen bestelako ibilbide luze horretan, eta ibilbide berezi horretan, ba, planteamendua, nolabait, egun genuen egoera hori gainditzeko planteamendu bazen, eta zen planteamendu bat, nolabait, herri honek baia dagoeneko praktikan gainditua duen ereduen inguruko eztabaida hau edo ereduen inguruko modelo hau albo batera utzi eta bestelako planteamendu interesgarriago batzuetara eta eguneratuago batzuetara joatzeko, ez? Ikusiko dugu oraindik hemendik aurrerako guztiak hori dakar inseguridade handia eta bueno, askotan esaten den bezala, ba, ikusi egin beharko da, eta hemendik aurrerako horretan ere oso atento egon beharko dugu, ze asko dago jokoan hemendik aurrera ere, eta hortan, ba, uste dugu lan handia egiteke geratuko dela. Horra, agian izango dira gehiago galderak erantzunak, baino bai, horre Osakidetzak bizi duen egoera ere aipagai izan duzu berriki, horre behin-behinekotasunaren inguruko datuak emanez, zein da egoera behin-behinekotasunari dagokionez gaur egun Osakidetza? Bueno, Osakidetzarek bizi duen behin-behinekotasun egoera izugarria da, ez? Osakidetzak badu plantilla bat estrukturala deitzen dena, 31.000 personek edo osatzen dutena, baina hilero-hileroko nominak astertzen baldin badira, ikusten da beste 10.000 persona edo ibiltzen direla kontratuekin horren bueltan, ez? Hoiek dira behin-behinekotasunean ari diren egiten diren kontratu hoiek, eta nolabait era erregularizatu, ez, struktural horretan aritzen direnak, ez? Gertatzen dena da, legeak ezartzen dituen mugengatik, ba, kontratu horiek ezin dira nahi bezala luzatu, eta adibidez, iraila eta azaroa bitarte, ba, 119 lanpostu galdu dira Osakidetzan, eta 2025-eko estenatoki horretara begiratzen badiogu, ba, 3.600 lanpostu galtzeko arriskua ere egon daiteke, ez? Guk uste dugu eta askotan eskatu dugu egoera hori regularizatu egin behar dela, Osakidetzak behar duela plantilla sendo bat eta ondo doitutakoa eta ondo dimensionatutakoa, eta horregatik egun hauetan eskari bat legez besteko bat sartu dugu, ba, plantilla estruktural hori 111 handitzeko, ba, behin-behinekotasun hori albo batera utzita, ba, Osakidetzak behingoz, ba, behar duen plantilla estruktural hori sendo, egonkor eta baldintza hoieta honetan eukial izateko, ze ikusten ari gera, inorrez dagoela sobran Osakidetzan, ikusten ari gera zein da Osakidetzak bizi duen gainbera, eta ikusten ari gera profesionalak falta direla leku guztietan, horren ondorioak ere pairatzen ari dira bere egunerokotasunean herritarrak, eta uste dugu, ba, horrei behingoz neurri hartu bertzaiola eta neurri estrukturalak ezinbesteko ditugula. Baina hor epe motzean eragin ahal izateko beti aipatzen da lan eskaintza publikoaren aukera badola, baina horrek bere denbora bat eramaten du eta askotan horrek gaixoek ezin dute itxaron, epe laburrerako zer nolako proposamenak bideratu beharko lirateke? Epe laburrean ikuste dut Osakidetzak baduela behar bat nolabait Osakidetzan gerta geratze hori erakargarri egiteko. Eta askotan hitz egin da legebiltzarrean, baino kontratazio politikak legebiltzarrean Osakidetzan izugarrizko garrantzia dauka, ez? Zentzu horretan ikuste dut sindikatuekin batera adostu egin berdala plan bat, nolabait incentibatu ahal izateko orain dauden medikuak Osakidetzan geratu ahal izateko, lehen arretako plaza hoiek indartu ahal izateko, eta nolabait datozen belaunaldi berri hoiek inkorporatzen direnean, nolabait osasun sistema publikoaren aukera hori erakargarri ikusteko. Uste dugu hori dela, antolaketa aldetik hartu behar diren neurri batzuez haratago, uste dugu hori dela azkar batean egin beharreko ariketa bat. Zer bestela gertatzen dana da, askotan profesionalak erre egiten direla, gainezka daude, batzutan ezin atenditu daude bizite dituzten egoerei, eta bueno, aukerak sortzen direnean, bestelako lanpostu batzuetara joaten direla, ez? Beraz,
nolabait ere Osakidetza bereiz erakargarri egiteko saiakera hori eta kontratazio hoiek inzentibatzeko saiakera horrek saiakera politika horrek izan beharko luke lehentasun. Aipatuko dugu ere etxe bizitzaren alorra, hain justu hor badagolako eremuten etxe bizitza legearen baitan, ba eremu tentsionatuak ba identifikatzeko eta hala zehazteko legea, baina bago pixkate exekutiboaren barnean ba bi posizio ezberdin, Eusko Alderdi Jeltzalearen partetik elegitea jarri zen konstituzionalean, Alderdi Sozialistak kudeatzen duen ba etxe bizitza saiak protokolo bat garatu du eta hor ba bintzate bide hasteko proposamena ere helarazi diete udalei, pixkat alako anabasa horretan pixkate, herritarrari zer gertatzen zaio? Horre... Ba, herritarrari gertatzen zaiona da, etxe bizitzarekin dugun arazo haundi hori pairatu egiten duela, ez? Lenguan, Gabonetako mezuan Urkullu entzun nuen hitz egiten, ez? Ba, gure etorkizuna baldintzatzen duten edo hipotekatzen duten kontu hoietan, kontu hoietaz, eta uste dut, etxe bizitzarena badala hoietako bat, ez? Azkenean, nik ezakiz ze gehiago gertatu behar den ulertzeko herri honetan etxe bizitzarekin arazo larri badugula eta neurri estrukturalak hartu egin behar direla aitzaki gehiago jarri gabe eta gehiago itxaron gabe. Azkeneko datuek erakusten dute etxe bizitzaren alokairuaren prezio uneko 5,5 igo dela oroar Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian. Datuek ere erakusten dute 60.000 pertsona daudela etxe bizitza alokairu sozial baten esperoan, inoizko rekorra da, eta tendentzia alzista izugarri batean gaude, eta ikusten ari gara gainera, eta zuk aipatzen zezun nun txosten horren arabera, ez, EAEko herritaren erdia baino gehiago zona tensionatuetan bizi dela. Horrek esan nahi du, ba edo bere diru sarreren beharrezkoa izango litzakela, baino portzentai handiagoa dedikatu behar diotela etxe bizitzari, edo bestetik, beraiek bizi diren zonaldeetan, azkeneko urte hauetan, kapiaren baino igoera, uneko iruko ba, igoera handiagoa eman dela, ez? Horrek jartzen gaitu arazo handi baten handean eta gainera asko oztopatzen duena besteak beste gazten emantzipaziorako aukera guztiak, ez? Hor badugu estatuan aprobatu zen etxe bizitzaren lege horrek eskaintzen digu ibilbide horri bat tasatua dena, horrelako alokairuei mugak jartzen hartzeko eta beharrezkoak diren neurri estruktural hoiek hartzen hasteko, eta uste dugu premiazkoa dela bi norabidetan neurriak hartzen hastea. Batetik, zona tensionatu hoien izendapena gauzatu egin behar da, eta uste dugu udalek tensionatuta dauden eremu hoietako udalek prozedurari ekin egin behar diotela, Euskal Herria Bilduko udalek ala egingo dute eta konpromiso hori dugu, baina ikusten ari gara adibidez Donostiko udalak, ez, naizta udal batzak erabaki zuen baietz, egin behar dela, ez, atzeratzen ari dela, betiko atzeratze prozesoietako batean gaudela, baina bestetik ere ikusten dugu nola Jaurlaritzak, Kataluniak egin duen bezala, bere etxeko lanak egin beharko lituzkela, eta erreferentziazko indizen sistema propio bat garatu beharko lukela, gero, izendapen horiek, zonas tensionatuen izendapen horiek ematen diren momentuan, alokairuen muga hori ezartzen ahal izateko. Borondate politiko kontu bada, zeorain tresna juridikoiek baditugu, eta Katalunian posible dena, uste dugu hemen ere posible izan behar dela, eta gertatzen dena da, borondate politikoari dagokionean ikusten duguna dela zatiketa badagola, gobernu horretan iritzi desberdinak daudela, eta iritzi desberdinak dauden horretan atzeratu eta atzeratu egiten direla hartu beharreko neurri estruktural horiek. Bukatzear den legegintzaldi honetarako ere, akaso pixkat elementu, pixkat tristeena ere izan ditekena da, horre posizionalki, subiranismoaren aldeko jarrerak gehiengoa izan arren legebiltzarrean, horre bestelako pausorik edo hori izoztua gelditu dela, pixkat elementu horren inguruan, subirautzaren eta estatus berriaren baitako eztabaidaren inguruan, zer nolako sentsazioarekin bukatzen zu legegintzaldia?
Ba, sensazioa daukat subirauntzaren eztabaida hori atzeratu eta bueno, ba kajoi baten geratu dela legealdi honetan, baino legealdi honetan ikusi dugu inoiz baino gehiago subirautza gabezi hori, ez? Eta pairatu dugu ba gure egun erokotasun horretan, ez? Da ikusi genuen pandemian oso argi, maskarilak jarri behar genituen edo ez, ezin izan genuen guk erabaki. Ikusi genuen nola erabaki asko ere, ba, estatuaren menpe geratzen diren, baina ikusten dugu baita ere nola ditugun arazo horietako askori, ez? Eta egun ditugun arazo horietako askori erantzunak emateko ere, ez ditugun instrumento nahikorik, ez? Ba, Osakidetzaren kasuari dagokionez, edo medikuen falta egon daitezken arazo guzti horien inguruan ere, ikusten dugu nola mirroiek edo egon daitezken kupoiek, medikoei dagozkion kupoak ere Madriden ezartzen diran, ez? Ikusten dugu nola gure bizitzak baldentzatzen dituzten hainbat erabaki oraindik Madriden hartzen dira, beraz bada eztabaida bat oso garrantzitsua dena, beti hori, ez? Ba, legealdi honetan atzean geratu dena eta kajoian geratu dena. Egia da orain abagune oso importante edo une historiko bat irekitzen ari dela. Uzet lurralde auziak estatuan izango duela protagonismo berezi bat, eta uste dugu abagune hori baliatu egin behar dugula baita ere, gai hau zentralidadean jartzeko, eta estatuan ezer planteatu baino lehen hemen ere, hemen herriak, herritarrek, herritarrak ordezkatzen dituzten instituzioekin batera herri akordio potente bat bilatzeko, gero Madridera hori eskatzera joateko, ez? Eta uste dut momentu polita izan daitekela, eta espero dut eta uste dut hala izango dela datorren legealdiak honen bueltako bestelako aukerak eskaintzea. Horre aurrekontuak adibidetza jarrita, Nafarroako gobernuan EH Bilduren proposamenak barneratu dira, exekutiboak proposaturiko kontuetan, EH Bilduren baitan, hemen Gasteizko legebiltzarrean hain justu, ba, negoziaketako oso laburrak izan ziren, zergaitik batzuetan dirudi Nafarroan posible dela akordioa alderdi konstituzionalista bat denarekin, eta zailagoa legebiltzarrean eta Euskal Autonomia Erkidegoan. Ba, hori galdera interesantea da, ez? Ba, ez dakit, Nafarroan gertatzen dena eta beste leku batzuetan ematen dena, ba, zergatik ez dan posible eaen, ba, galdetu beharko da horren horri ezezko esaten dion horri, ez? Gauza bat argi dago eta da gauzak asko aldatzen ari direla, oso azkar aldatzen ari direla, agian batzuei gustatuko litzaiokena baino azkarrago gertatzen ari direla, eta bueno, uste dut zentzu horretan herritarrak gu baino klase politikoa baino ez dakit, ez, aurrerago edo kokatzen dela, ez? Kokatzen direla. Uste dut ekibokatu egingo direla eta okertu egingo direla aldaketa nahi hoien gainetik edo, ez, datozen aldaketa tendentzioei ba bizkarremanez edo politika egiten saiatzen direnak okertu egingo dira. Atzo Peio Txandian hori egindako elkarrizketa batean irakurtzen nuen, ezin zaiola mugari jarri itsasoari, eta uste dut hala dela, eta uste dut maila batean ere Euskal Herria Bildu indartxu batek ba nolabait aldaketa horiek azkartu egin ditzakela eta sortu ditzakela bestelako baldintzak, eta ziur nago aldaketa horiek ere era etorriko direla, emango direla, eta hortan erabateko sinesmena dut. Azkenik ere jakin nahiko genuke hauteskundeen baitan, orain legebiltzarreko taldearen bozeramalea zara, nun ikusten duzu zure burua? Bueno, nik nere burua ikusten dut militantziak eskatzen diten leku horretan, ez? Bueno, orain momentu honetan badakizue Peio Txandianoren lehendakaritza gaitza horrek, ez? Hautagaitza horrek ba Euskal Herria Bildu osatzen dugun komunitatearen babes zabala jaso ondoren, ba zerrendak eraikitzeko ariketa horretan gaude, ba Peioren hautagaitza hori osatuko duen gut
zailtasun horren eraikuntza lanetan gaude. Uste dut oso talde potentea izango dela datozen legealdian ba Euskal Herria Bildu ordezkatuko duena eta hortan ere bagaude ba bestelako lanketa batzuk egiten, tartean gure mairako legebiltzarreko mairako ordezkaria ere izendatu nahi dugu, talde parlamentarioaren bozera mailetza lanak egingo dituen personare bai. Beraz, prozesu horretan ari gera eta ikusiko dugu datozen hilabetetan zertan arituko geran bakoitza. Baixetasun guzti horiek ingelditzen gara. Eskerrik asko. Bai, zuri.